bakarri mugitzen dugu egurtxo bat gehiago, da sartzen da batero bat? Bai. Bai. Venga. Bat. Venga, nahiko. Idatzi bat duzu hemen ambulantzen, di ambulantzeak ingo. Bale. Zenbat, kaila eta hande, venga. Zenbatikoa da, venga. Amarrekoa. Amarrekoa. Gero, daukagu? Arroxa zenbatekoa da? Laukoa. Lau? Eta batekoa. Eta batekoa, bale? Venga, zenbat da guztira hartu da? Nola bat egingo dugu bat duketa, a ver. Ambulantzia, T-Z-I. Amalau. Probatuko dugu ez dela honekin? Amalau. Beitu, nahiago dozu honekin kontatzea, beitu. Amar daukagu, ez da? Gehi bat? Amar? Urrengo zenbakia zein da? Amaika? Oso, ja? Amabi? Amairu? Amalau? Amalau? Eta? Amabost, bai? Gusten? Atzamarrak egin beharrean horrela egin aldugu. Zer bat da orduan? Amabost. Amabost. Zentimetro? Amabost. Venga, amen amabost zentimetro, bai. Oso. Gusten zerrez?